Hasiko gara aurkezten bi bikoteak, jakingo duten bezala biek legusu nahi diren, eta hasiko gara talde urdinetik. Izenak erran tatxaruak itea doainik. Alde batetik, talde urdinetik, Joseba Askariz. Eta Aratxe Honi. Gorritik, Sera Honi. Eta Jesus Honi. Bueno, jakingo dut bezala bibikotean artean pike izateaz gain, ailegatu zaigu ere, entrenatzailean artean ere pike berexuet izan dela. Orden, talde urdinetik entrenatzaile bezala, Dani Salias. Eta Gorritik Xabi Urrutia. Bi epaileak ere, Urko Gartzia eta Marex Benki. Orden, pixke laburtu ere. Frogak lauztati izango du, hasiko dire harri altxaketakin, 50 kiloko 20 altxaldi ingotuzte, bi mutikoek kasu urten, gero neskan txanda izanen da, txindak eraman gotuzte eta eskuako txan 25 kilo eraman gotuzte. 20 plaza inen, hau da, 10 baktorri. Gero, txikak. Gero lokotxe txarra izango da, lokotxak 50 lokotx duzte, bikote bakoitzak eta txanda librian iran dute. Eta azkenik frontan aituko dire bikoteak eta 10 korte inbarko duzte. Bale, orduan nahi duzuenean, arpastu, eta itzinak. Eta hasire, desafioa. Erran bezala 50 kiloko harriek diren, 20 altxatik bat duzte. Bale. Txaruak talinduak ere, Seireun euro duzte jokuen, bikote bako izak egun patuen, ez da hoz bakala. Joseba eta Jesus, buruz buru. Paretsu, Ahí dira pintzen. Txarua, txarua honako. Zera, aintzin.
Alexandra, urre! Eso, tranquila. Venga, Nanchandara, venga. Bueno, izenako ditu. Venga, Arancha. Hay un agua ahí. Está sorosa. Hola, hola. Venga, Joseba, venga. Venga, Juani. Venga, Arancha. Venga.
amatxon anaia da. Anaia, bai. Amatxon. Venga, venga, ánimo. Y así tiene un Google de venga, Nacha, venga. ¡Ánimo! Recupera tu aldena. ¡Fuerte! Venga, ondoko hain, ondoko arai. Venga, lasai. Joseba Arantza, Reunifico Golpia,
Oantxe, bigarren linea. Zer eta Jesus, hirugarrenean. Venga, aupa. Zer eta Jesusek hirugarren kortzaia. Laugarrenera, txaluak. Laugarren aine. Bosgarren kortea, Jesus Pasela. Ederra, lau korte. Joseba Tarantxa. Pues venga. Zela eta Jesus, seigarren akila. Iben. Undinen bosgarrenean eta Gorriek zazpigarrenean.
zazpigarrenera. Zazpigarren aurdinez. Gorriek bederatzigarrenean. Venga, Aztia baiet. Jesus Taserak, azkeneko guztia. Venga, txapeldunek. Venga, laukote, txalua. Vale, Jesus Taserak, txapeldunek. Venga, Joseba Baratza. Venga, azken hartio. Ederra, Salarra Jesús. Ederra. Autoatxa. Txalua goite mantatuko dugu, Venga, txalua. Venga, Aztia Kauka. Venga, ederra. Venga, zortzigaren aiten. Venga, txapeldunek. Venga, txapeldunek, Kauka. Ederra. Venga, hortxe. Txaluak patakire. Venga, bederatzigarren korkia. Gurki pertenako dute hona bete dutela nintzeineko eskoltazta. Hostia. Venga, auta. Venga, erra. Azkenekua. Ederra, bikote, ederra. Venga, azkenekoa.
Seikote. Erra. Vale, hasta. Bueno, pues hau ikerkola. Zela Goñi eta Jesus Goñi, Sami Urrutia batean, aurtengo urteko desafioko txapeldunen. Txaberoak! Eta txapeldunek, baina txapeldunek berdin. Arantxa Goñi, Joseba Eskariz eta Dani Sadia batean. Bueno, eta beraien hitzetan, esker mila unit hau antolatzen lagundu duzuen komertzio guztiei, sos pixkepatu duzuen hoiei ere bai, eta gure partetik herri mailan esker mila unit, hau garitzeagatik eta plazer bat izan da. Aurrengo kalimotxoa gure kontu. Zorionak. Vale, eta sari banaketa bertzalian ikatzen da, baina bueno, etreko ongi heldu eta horren ingo dugu hemen. Arantxa eta Joseba. Zuenako biak Larraldea Gantaritzeko Larraldea Zabarraten inotelduan, Larroikai, Arne Urbil Bajoa. Vale. Eta txapeldunek eran bezala Jesus Goñi Joseba Goñi bai, zorionak berdin, Larraldea Gantaritzeko abalkatu. Iparraldea Gantaritzeko Larraldea Zabarraten inotelduen. Arne Urbil eta hortxe, kopa, betiko. Zorionak. Igual entrenatzaile dira, bat orain inako duzu, Xaloa Telebista, zure eskura.